hasiko gara. Egun ondanoi eta ongietorriak, gaurkoa prentzaurrekoa da urtero moduan Elorsoko Ferixa Nagusikoen egitaraua eta nondik norakoak azaltzeko. Hemen bertaratu garenak Alasne Igartua eta Edur Amilibia dira, beraiek Txintxirri ikastolako ordezkariak dira. Beste hauek Matzalen Fondado eta Malen de la Fuente dira, beraiek Besaide dantza taldeko ordezkariak. Jon Eguenetzea Anbotoko zuzendaria, Iñaki Larrañaga Elorsoko Jaixetako Ferixa Nagusiaren egitarauaz arduratzen den pertsona, Arriolako ordezkaria, eta gero bestetan Jokin Arabio Rutia eta Gorka Igartua Gaztetzeko ordezkariak. Aurten ikastola, Besaide dantza talde eta gaztetzekoak izango dira txupinazoa botako dutela elkargaz. Herriko eragile desberdinak, gaztetzeak 30. urteurrena ospatzen du, Txintxirri ikastolak eta Besaide dantza taldeak 50. urteurrena, da aurtengoan 3 eragilek botako dabe txupinazoa elkarrekin. Igartiburu. Igartu esan dut parkera zo Gorka Igartiburu. Konfiantza larreokionik. Bueno, Gorka Igartiburu, parkatu Gorka. Ondo esan dola pentsa dut, Bueno, beste barik, aurten bez, saiatu garela jai parte hartzaileak egiten, herri dinamikak sortzen, betiko moduan bilera desberdinak deitu dira. Aurtengoan ez da guk espero ginen bestelako jente gerturatu batzorde eta bilera horietara, baina oraindik garaiz gauz herritarrak jaizetan parte hartzeko, eta espero daigun jai egun hauetan, Ferixa egun hauetan parte hartu izan, ezta? Da oine Txanok azalduko du, baina erronka handienetarikoa izan da adin guztietako herritarrentzat jaizetan eskaintza egotea eta aukera desberdinak egotea, eta lanketa berezi bat egin dugu gaztei begira, gero azalduko dela pixkatzo bat gehiago. Iñaki, zeu? Nik gainetik izan dut, apurtxo bat, dauz, erdatzen igual. Hay 40 actuaciones festivas organizadas por el Ayuntamiento y con participación de diferentes organismos, sobre todo asociaciones culturales del pueblo. Y luego también está dividido un poco, pues hay 8 verbenas para gente adulta, hay 6 para tipo romería de animación euskaldun, y luego hay casi 4 discotecas para, que luego vas a explicar un poquitín en qué consisten esas discotecas, ¿no? Y otra serie de actividades. Luego, cosas de animación, también hay como unas 5 o 6 cosas de animación para los niños, y luego, pues también están las actividades de las chondas y tal. En total forman, todas las actividades que van a estar en Fiestas del Oro son unas 40 o así. Como ha dicho Idoia, se organizan un poco, viendo un poco los sectores de la población. Se organiza para gente adulta, para gente jubilada, para jóvenes, luego no tan jóvenes y niños. Los espacios donde se organizan la mayoría son en la plaza, que hay unas 20 actividades. En la Plaza Urarca, que se hacen otras 8 actividades, y luego en Aldatxekua, que también suelen ser actividades bastante potentes, como comidas y concursos y actividades para jubilados, se hacen 5 actividades, y luego está el apartado de las chondas, que tienen pues también como unas 11 actividades en las chondas, ¿no? Que también se incorporan al programa festivo, ¿no? Y eso es un poco todo lo que la idea que tenemos de cómo organizamos las fiestas, ¿no? Entrar ahora a decir qué grupos vienen y todo eso, eso en el programa que aparecerá, ya hay unos borradores, se puede ver la cantidad de grupos y qué tipos de grupos y todo esto hay, ¿no? Entonces, un poco la filosofía es esa. No sé si queréis preguntar algo más sobre esto. No, pues... Jon emongo zaitza, Jon bakizue da karte lehiaketako saria Anbotok banatzen du urtero, eta saldozu Jon. Horten Sabina Izpuru izan da irabazlea, eta urtero Anbotok sari hori banatzen da, aurten Elorriar batek irabazi dau, eta 500 euroa beretzako izango dira. Gaur ezin izan da hemen egon, diren sasoiak direla eta oporretan dagoelako, baina abuztuaren bukaeran, bueltatzen danean, sari hori beretzako izango da. Eta, posik antolatzen dugun lehiaketa izaten da,
alde batetik jaiekin lotura duelako, eta beste alde batetik herriko sortzaileentzako izaten delako, eta aurten be herrian gelditu da gainera saria, eta horrek be asko postu gaitu. Bai. Eta orain herriko eragile jomongotza huitza, ez da? Txupinazoa botako den herriko eragile hau, gaztetzea bezala dantza taldea eta txintxurri, urte luzez da izela herri euspotzen, da merezitako txupinazo ukengo da bela. Zuek hasiko zari gaztiak? Guretzako batzutzako da herrian aldetik errekonozimendu bat, ez da? 30 urte hauetan indako lana aintzat hartu dara, eta herriak lan hori benetan ikusten dauela premiatzeko modu bat edo 30 urte hauek ospatzeko modu bat, azkenin txupinazo eta alizetie beste eragile hauek. Igual galderetan bateko kino dozu zer gehiago. Itzen kontuz kartela, jauzinak urte. Beze dantza taldea. Guk aurten 50 urte beteuz, ez dana gauza erreza, eta esan behar da aurten 50 urte bete diela, baina aurretik, aurten gu gauzela txupinazo botateko, baina 50 urte hauetan egondala jente pilo bat biharrien, eta oin be, gu igual dantzetako begiraliaga eta apur bat antolatzen duguna, baina dantzetan badauzela bai txistulariak eta bai beste hainbat laguntzaile eta eure barik dantzak ez diela aurrera erruten eta hori. Da txintxerretik? Gube oso pozik txupinazo botatzeagatik. 50 urte ez dira urtero betetzen eta gogotsu txupinazo botatzeko beste talde biagoekin. Eta errekonozimentu bat da guretzako ere urte askotako lanaren ondorioa dena, eta hori oso pozik eta gogotu. Gero, zalantzari badukazua emaieran, erantzun modotzu honen guztora, Ez, bukatu horretik aipatzea, gazterian inguruan esan dugula, azkenen urteetan beti esan dugu, gazteekin lanketa bat egin behar dela, pasan urtean alkohola eta drogan inguruan lanketak egin genituen, baina konsiente ginen horretaz aratago udalak eskaintzak be eta alternatibak eskaini behar dotzela gazti, ezta? Orduan aurten bereziki, lan berezi bat egin da horrekiko, da urtero umeentzat aur parkeak egon diren moduan, aurtengoan pare bat egunetan goizez, egongo dira skate eskola gazteentzat eta gazteek eukingo dabe skate praktikatzeko eta ikasteko horren inguruan. Horrekin batera, lehenengo zapatuan, arratzaldean egongo da 12-15 urte bitartekoentzat jolasak, badakizue urtero kuadrilla egunetan kuadrien arteko jolasak egoten diezela eta gaztetxoagoak izan direnak beti gure izan dabe parte hartu da ez dabe euren lekurik edo espaziorik aurkitu. Orduan, lehen zapatu horretan espazio bat egin diegu, beraiek gaztetxoagoak diezenentzat, euren arteko jolasak ere egiteko. Eta horrekin batera, bai astelenean, bai larun batean, DJ festa egin dugu antolatu dira plazan, gazteagoak direnentzat be bai, aukera aukiteko, beraien espazioa eta ekintza desberdinak izateko, berrez dinot, uste dugulako udalaen ardura be badala adintarte horretan eskaintza egitea eta alternatibak eskaintzea. Eta bukatzeko, eta ez garrantzirik ez daukana, guztiz kontrakoa, urterik urte lanean gabiltza eta zoritzarrez lanean jarraitu beharra dago, jai exesista batzuen alde, berdintasun sailetik, urtero bezala lanean dabiltza honekin, urteroko lanketak egingo dira, horrekin batera urtero bezala taberna eta guztiela hasiko jake eraso aurrean protokoloa, musika ex-sexista bai bultzatzea bai txosnagunetan, barraketan eta taberna guztietan, eta udaletik ez dugula horrelakorik onartuko, eta deialdi egitea be herritarrei edo gure jaizetara gerturatzen diren guztiei gehitxazteko edozein berdin zait txikia handi edo zein aipamen baldin badabe, aurre egitea eta guztiak gaitzestea, guzti hori gure eskube nolabait badagoelako. Eta, ez dakit galderarik badukazuen honen inguruan, azaldu dugun guztiaren inguruan. Hori gaztetxekoak diskotekak eta horre diez, 12-17 urteko, jakitzeko.
ez diez gaztiek. Bueno, gaztia dira, gaztetxoa dira, bai. Ez que normalien olako ekintzak ez dira egoten, eta egoten izapultzoa gaixetan. Bai, nerabeak, bai. Hori da. Bai, nerabe horrek nolabait azkenengo urteetan, pasan urtean bakizue gazte diagnostiko bat egin ginula, herriko ikastetxe desberdinetan, da nerabeak aurkitu ben izen zen, faltan botatze ben beraientzat ekintzak jaixetan. Ez da nolabait, adin horretan, 12-16 bitarteko adin horretan, ez zeukela beraientzat ekintzarik. Eta bueno, horri bebai, hori jasota eta diagnostiko horretan hori urten da, uste ginen ezinbestekoa zala urtengo egitarauan ja pausuak ematen joatea, ikusiko dugu, bukatzen izenien jaixak balorazio bat egingo dugu, nahikoa izan da, ez gustokoa izan da, ez tan gustokoa izan, eta bueno, urrengo urtietan hobetzen joateko asmoz.